Aupa gente, Sunchitu Makina berriz bueltan. Siempre llegando tarde a casa, amigo de la oscuridad. No me busques esta noche, estaré en otro lugar. Miro sin ganas el reloj, ya dieron las 10. Hoy mi colega estará esperando en un billar. Miro sin ganas el reloj, ya dieron las 10. Aún mi colega estará esperando en un billar, en un billar. Aupa peña, berriz ere, hementxe gaue, Sunchitu Makinan beste kapitulo bat. Eta hemen ere albuan, ordena hori beira Joseba, Atzaldeon bai ekaitz. Baita Hemen gea urire. beste programa bat, kostata, baina bueno, iritsi gara berriro bai. bai, batzutan kosta huite zaigu bion agendak kuadratzia. Bai, jende okupagoa gea, baina bueno. Betzak guztuak enatzen dugu hemen programa grabatzia, así que aitzakak Joder. alde batea utzi eta hemen txe. Falta dana. Tertuliai pixat ematea. Bai, Ondo. Bueno, ze gaitz, atzo ze. vale, bueno, Zemo zibili ginen. gaur da larun bata. Gaur larun bat da, Ilan, bueno, gaitz, kalendario nazuzea. Ilan, 27. 27. Horren horiak esan dizu, bale, ondo. Banekin, Vale, basik izan, bale. Ba hori, aje pixkat egin gaur, atzo Bergarako festak. Hor pasan itzan Bergaratik, eta buelta komplikatu egiten pixkat. Bai, ziguaz pare bat hilabete tali esaten, azken aldean zintxo nabil, bata bestia, eta atzo Bergara junde hueltilla, eta komplikada, seri. Bale, izatea. Bueno, bai, hori nire kontuak alde batea utzita. Ba hori, Bergara junitzan, eta hori, laguna askokin junta, Bergarako jende honakin, besarka bat, hemendik Bergarako jende honai, han etxian bezala beti. Eta hori, ba, azkenian paranden genuen, baina hori, ez gatoz parande buruz zeitea, bezik eta kontzertu buruz zeitea. Hori esan banezun, bai. Bota. Bueno, Delirium Tremensek josun, Hola, herriko hola. plazan. Eta gero plazan zegoen txosna mugimendu sozialistakoa eta bertan rodeo josuan. Vale, Delirium Tremens. Nik egia zen, pendientenak, oraindik buelta udianetik ez ditut ikusi. Enitun ikusi atzora arte. Eta banakan, kuriosidade hori. Gehien bat, ze abesti jotzen zituzten, ze lista, ez dakit, badakit disko berri bat atera dutela, baina hori esaten zenbateraino ere joko duten disko berria, zenbateraino abesti zarrak, ze abesti zar. Eta... Bueno, dato esela 16.000 euro kobrau zuten atzo. Bueno, bakizu, azkean diskoa grabatzia gareztekatzea eta kompliko izaien. Hola normal, Hola, Buelta egiten zuen. Bai. Jubilazioa pagatzeko, tu. Ondo. Ez garren aldekoak. Ez, bate gaina. Ba, bueno, kontzertua ondo. Abestia zarra, abesti mitikoa jo zituzten, hola, soin gogoratzen aizela eta hola nahi gustatzen ezkiten azitatik adiez, bari batzuetan,
Abestia, galduta nabil abesti iunare bai jo zuten, aspaldi entzun gabekua, eta hostia, ondo, gero abetiko abestiak, behien abesti mitiko danak. Oso ondo sonatzu, ni mutrikun entzun ditun, bueno, da. ikusi ditun, eta oso ondo. Egia, zukiztaz kaso. Bai. Eta ondo. Pablo, Bergarako Pablok. Bere garaian barne gudan ibilitakoa, orain inguman. Gitarra jotzen dabil. Gaur, esan du, 4 berzio jo zituztela, hoien artean ACDC, La Polla Records. Matematik egin komplikau zitzaion gauek. Eta Ramones. Ez dakit. Nik momentuan oso seguro esan dit, eta... Sinistu inberko, no? Osa, ez dakit, enitzan egon kontzertu osuare... Atento, kontzertua batzutan buelta, bestia... Ez dakit. Bai. Pablo, nik ez dizu sinisten. Egia esateko bastante randomak irutzen eskit berzioak, ez enteratzeko moduan. Bai. Ondo. Eta zerekin hasi gane bai esan zazu igual, ez? Beti aipatzen dugula. Gero, rodeo Josuan. Arkau, bai. Eta hostia, nien eiz bat stoner salia, eta disfruta honun kontzertu egia zen. Dantzaldia. Gainera salur alturan, estenatoki gabe. Ondo, ambiente harra hontzan, eta ez dakit, disfruta honun kontzertu egia zen. Vale. Sin más, zuk esan dezula, barrikadak hasi dugu gaur. Hori da. Barrikada nik oso talde kutsuna dakat. Baitu, disko hau, adibidez, Esperando en un billar, abestiak hasi dugu. Abesti hau da, esta es una noche de rock and roll diskoko abesti bat. Egia, ez dela nire disko gustokuena, barrikadana. Nik uste izango gala barrikadan disko heavyena. Ola heavy metal, baien toke heavy rockero hori gehien dakan diskua, esango nuke. Eta nahi ditut, adiez, nire oso disko kutsuna barrikadana, no sé qué hacer contigo. Pixkat, abesti punki hauak, bai, toke punk rockeru hau ere dakaben abesti gustatzezkit barrikadana, baina hori. Abesti hau asko gustatzeit, Esperando en un billar, eta gaur. Horrekin hastia da. Horrekin, burura nektoren, eta hortaz aparte, banekan gogua aspaldi hori, el drogas, sin más, kontzertua jotze ditu. Eta ikusi dut bideoak eta hori, barrikadan hastia jotze ditu. Eta bueno, ja gainera aurten, barrikadan... Badakin hundik zuazen, bakin hundik. 40. urte hurrena dela eta gira badabiliten. Dana barrikada bestiak... barrikadan abestia jotzen. Eta nahiko, berez... Horren katxia eta zeba ditzengo dugu. Nik uste argi daudela gauzak. Bai. Eta hori, egia da berez barrikadan... El drogas, beti saltzen da barrikadak, narpei hori barrikadan abeslaria, baina ni bonina naiz. Hori, sin más. Baina hori, goguakat, sin más. Kontzertu horietako batik, eta hori, jote dute azken arroken gazte izen. Eta sin más. Zarren hartu nun, eta hori Ekalenta da. Bai. Eta hori, semoz goguak, atola, noizia meinolakoak ikusteko, eta disfrutatzeko, olako erexerkitaz. Bai. Ezta? Bueno, gaitz, nik beste alde bat jokoet, zure plana atzo juerga eta kontzertuak esan zian, nik beti bezala polizia helduko jot, eta atzo hori chill gau bat aukinuan Gasteizen, da... De chill. Eta bi lokal oso konsideratzekoak fitxau nintu atzo, Kino Amurrezeia eta bakan Destorni taberna. Hemendikan egia esateko jendiei gomendatzi dut hauek fitxatzia, Amurreza txukunak gaitz, zuko gai baka zui pendiente juteko. Bai, horrengoan pasaderko hartatik. Eta gu bilok bai Destorni saliak izan da, Gasteiz baten kutxin 6 euroan Destorni azungoakin eukitzia, una puta maravilla. Entzuleok. Bakizue. Hola, pixkat programa eroseioko hola lokale bat fitxau eta zuei gomendatzen. Hori da. Bueno, hortaz gain, ekaitz jendeak aldeuko ze hostiadan portadan daka... Hostia, aztu ite zait, eske, aurreko hostian gertauzan, eta ja... Gertauzan, importante. A Mikel Goña, un dia. Bai. Benetako punkile. Bea. Bai, partida leontzan deban, hori, anuntzia usan bere frontoetatik aguran gira bat imertzula, eta, bueno, lehenengo plaza deba izan zen, debaren eguna. Eta Juan Txokokak imatea jokauzun esnaola eta oinateko txean kontra. Eta partidua un puto show. Ikuskizun galanta, eman zuten, veteranuek. Bai. Bengo etxa ezain veterano, baina bestiak nekauen dio sasoi eharra erakutsi zuten.
eske, esan la hostia, tu, se pegada, se caben sakuak inaino aurrea, tu. Egurra. Bai. Eta hori Xo, xo, argazkia atea genuen, Bai, Mikel bai. Goñekin hemen zuei erakusteko, arrotasunez. Antotasunez, bai. Eta pego gaina jende ona, tio, jende natura. Bai. Goizian partidua bota, bazkaita gombido zituzten, da gero erromeian antzauden gauian deban. Bai. Deliada, biarran bezala, ondo, erriko jendia. Etxako moukua. Txako mokoa. Vale, bueno, a ver, pixka deluko jo, ja, kronikekin hasiko, hola. Bai. Bueno, kronika bat indegu, baina aurreko, aste honetan izan da. Aste honetan, zita Politxa. kurioso eta politxe uki genuen, Getaiko gaztetxian, Flash eta Zikin asteazkenian, egon ginean, Getarin, bueltatxo eman genuen, eta... Konti punkiak. Ba, Flash eta Zikin, eharra. Eta hori, egia zan, astiantziarreko lako kontzertuak oso esker honekoak dira. Bai, tal cual. Eta nik esan dizut, azken aldian ekaitz guzturen, festian sentzazio izan zan de hostia, que maravilla, tío. Bai, oso gustora. Bi konzimotz, bai, kaineruak, bai. entea orduetian kalian gonden ja, baina... Oso gustua, bai. Jende ona elkartu ginean. Bai. Azte azke bat izateko, Bai, gaztetxeak betauta. bai, egia zan, bai. Oso guapo. Flash hasi zuten. Gaua, farkatu, Zikinek. Justo, Flash jarri lehenua. Bai. Zikin izan zian lelenak, kontzertu irekitzen. Bai. Eta ze esateko. Ba, nekane kontzertu ikusta Zikinena bere garaian lekitxon, eta ordundikan ikusi gaben ezkan. Eta, hostia, eske oso guapo da. Nei irutzen zait taldia bezala, abesti motzak, eta hola nabarmentzekoa geixen, bedian ahotza. Eske, da super unikoa. Nik usteet ez da hola roioan bere abotzan roioko izze, tio. Nik usteet asko abotza asko nabarmentzalako bezala. Bai, pixkat... Agudilua, hola... Bai, nik usteet Andaluziako punk talde askon, ez dut izango ahotzantzeko ala, baina pixka roi hortatik tiratzeko, bai, historikamente bai, punk estilo hortan, laurz bezalako taldiak dakaten ahotza agudo hori. Ni pixkat hori gogoratzeit, eta musikare pixkat gogorragoa da, baina bai. Bai, bestalere bai, uste oso garbi sonatzezun danak, bakoitza beria jotzen danak, batea oso kompakto, hori bateriare gogor, gitarra, oso ondo, oso guztu da honitzen ni, kontzertuakin. Hori, 30 minutu olako joko zituzten, diskua jo zuten, abesti berrin batzuk, eta... Igual pasaguntza. Ba, eta ostola izango zen. Eta oso ondo. Eta gau Flash. Banekan gogoa berriz ikusteko Flash. Behin nazkan ikusita, eta oso ondo. Hauek ere abesti bat bestian atzetik, espektakulo, estenari bat janin zuten, boskote honek, eta notatzea hori eskarmentuko musikaia diala, bateriatik hasita, Brigada Kriminaleko bateria, showa da, ikustia, eta oso ondo. Aipatzeko ere berzio bat jozutela, oso gara etorri nintzala, Botes de Humo Cicatrizola, olako klasikoak ondo sartzen dira. Zuzoneko ala hostia irutuitzeten, neria aurreneko aldia santaldia ikusten, direktuan, eta una pasada. Hau zea, bi gitarrista gaipatzeko arrotzakekoa diala, eta nik hori biak neskan fitxauta arrotzaken konzioi batetikan, eta hostia, zuzenekoa da hostia, eta zu esatezuna. Bateriak, hostia, deitute izu. Oso estilo propio baka. Redoble horiek, kambioak kaskarako... Juston txapauta dana... Klabau milimetriko, tio. Oso ondo. Gauza asko sartezkio ez da bateria simpleat, baina ondo egitegu. Jakin berda egiten, bai. Bale, besti bat entzungo da igual, no? Bai. Bere garaian jarri genuen errekopirako... Aspaldi, baina. Aspaldi, baina da urteteak igual. De hecho, hori, Zikinek diskoat kaleratuzun mendeku diskak ekatea, eta ustet, ez? Bai, zementua armozaten. Bai. Eta bagoazen zementu pixkat armozatea, ez? Kakatzan atrapata. Hori da, Zikin. Kakatzan atrapata.
Hortxe junda zikin kakatzan atrapata. Abesti ona. Vale. Aipatzeko beste talde bat. Nik uste ez teula inoiz jarri hemen. Ez que ez ez. Kolpeka. Porque igual loketuak inez jolastu inbeste. Jendian bat Bai. alaztara. Ratularia gatezkutan da, nahi, joku ematen. Vale, Kolpeka Gernikatik. Bai. Gernika lekitxo baten bat, ez? Bai, gitarra, saka. Hori da. Vale, punk hardcore taldia. Pixkat, nik uste hori sortu zala pixkat ere bari, Rever... Bai, Bermeoko... Bai, hor... Skate inguruan mugitzen den jendea, hau... Bai, hori da. Zai, pixkat, leku antzekotati datoz. Skate parketatik. Eta... Tori oso gazte hasi zian. Bai, hori nik uste pixkat digarria zala hori, ez? Bai. Gazte jendia hor, jarkorra Bai, eta jotzen hori da, egunean. esan, gazte jendia gehien bat hori jarkorra jotzen, ez dala oso ohikoa. Eta azkenean hor... Eta influentzia hoiekin, ez? Eta nik uste digai gatu zala hor, gaztiak izanik, sortu zala etiketa bat de, ostia, gaztetxua diak ikusi berkau bekaben nola... Ba, evoluzioa zelakaben, eta ikusi da, Eta benetan dala rebenta peina bat dute. asko pilotatze guana. Rebenta hoin dute. Bai, Osa, bai. kriston rebenta hoin dute. Bai, bai, bai. Vale, sin más, orain Tuzekin batera kontzertu batzuk, Eskokeres baldiman tu dala Gernikako Bai, beste talde bat, beste hardcore lan bat talde atea bat. berri du, bai, eta hori, 3 kontzertuak eta dituzte. bai urrengo asteburuan. Hori da. Ez dakit nundian, igandian Gasteizen, fijo, Orbain Kultur Elkartean, así que hor bertaratuko gea. Gero, ostiralian Markinan jotzeue, Markina. gaztetxian, eta larun batian Urretxuko gaztetxian. Vale, ba hortxe jasue. Kontzertu gomendagarria. Eta hori, Kolpeka egia zan, atera zuten lehengo demo bat, gero kasetian atera zala mendeku diskaken eskutik. Eta gero diska bat atera zuten. Flexi bat, ezela. Bai. Eta zala, amorrua... Amorruz beteta. Amorruz beteta, hori da. Bai, bai. Eta hori bai argi ikusten da euki duten evoluzioa. Gehien bat, nik aspaldi ez dut zuzenian ikusi bak, igandian ikusteko Gasteizen, baina hori, ja bai ere hardcore, oso nabaria dira hardcore influentzia, hori ja, hardcore ja, askotan hardcore matxakoi eta astunau bat ere iteutela nik uste, eta hasieran gehiago zan tupa, eta hain pixkat, Oain, bai. bai. Eta hori, atope dabiltz, Murzian eta Madriden ontzian aurreko hastian, kanpuan dabiltz jotzen, eta oso seinale ona. Zorionekuak. Hauek nik uste, azkenengo zegoen ginala baien kontzertua zuekin jozutena dokan izan like. Bai, Nik puede ser, uste bai. izan zala azkena, zuek Bai. tirokin da behaiek Kolpeka. Bai, Abestia jarriko da? bai, nagusikeri faltsua. Faltsue. Me cago en San Dios, ez da hola individuales, bueno, badizko jarriko dut, Eta lehengo abestia.
Jau. Bueno, hortxe junda, kolpeka. Eta bueno, hola pixka doinu askar, gordin eta iunekin. Hasita beste talde bat ekartzen dugu. Instagrametik ekartzen dugu, zebaiek itzen zuen guri, nik lehenotik aneneka nik ezautzen itun, de hecho, ointxe kontaukoet. Bideo bat pasaziaten, justo lagun batzuk ibiltzen dira Eibarren dago skatepark bat, fabrika baten, hori erabat underground mentalidadeakan skatepark bat, eta urteurrena salata, festival montau zuten, o festa bat intzuten, eta hilerri jozuan. Lagun batzuk ontzian eta bideoa pasaziaten. Eta oso basati eritu zitzaiten. Kontzertua de hecho zen ez da egite, hola... Kanpamuko baten, no? Bai, eta ez da egit. Generadore batekin, ampliasi joan, orduan konektau zuten ez dakin hola. Eta oso makar eritu zitzaiten asuntua. Eta hori... Goierritik, ez da? Goierritik, ez dute zehazten gehiago. Rau punk. Eta ia zen nahiko rau. Nahiko rau, ez? Bai. Eta hoxe akabe maketa bat igota, aurreko urtean. Bai. Tema de xente, no? Amabi temako tolo lamat. Abesti motzak, askarrak, eta morruz betiak, nik usteet. Bai. Eta hoxe, abesti bat jarriko dugu. A ver, sepuz, tío. Bai, zein jarriko dugu? Proyecto Mutiko. Proyecto Mutiko. Vale, hoxe igual. Bueno, hortxe, Jerry. Era bat gordina. Eta hori, eskertzen da, eskertzen da asko idaztia, bai Instagramera, o guri esatia kalian arkiutakoan, o aldan moduan, baina hori, bai, buruan egutzeko talde. Ateatzen dian gauzak, guk oso pozik jartze ditugu, eta oso pozik guta akordatzi garen olako gauzetako, así que egur haupazuek. Eta nahi duana hemen gaude, segun zertarako, klaro. Bai, hori da, filtro minimoa da gau. Bai. Vale, ez da egitekaitz. Dau talde bat nik beti auketarako guak hartzeko programa, eta hoxe, proposan batekin dator, Jotaki etaldia ditziteko pixkat. Jotaki etaldia, Azpeiti-Azkoitiko talde bat sortu zana 80. hamarkadan, eta talde bat, entzunetikan baditu ziana, ilegales taldeakin hartu nio antzekotasuna egitikan. Ez dakit, irutzezai talde bat oso guapua, ritmo ezberdin asko lan zituztena eta egia zan gogo handiekin hartueten talde bat, hartzeko gogoan ikana. Ez dakit zu ze iritziak asun Jotakien... Bai, nik Jotakie rekopi bat nekan, etxia nola kolekzio bat, oker zan hau egin, periodikokoa esan? Egin, supongo. Eta, hori, euskal talde asko konzedia zaben, bilduma baten... Mitiko ertzainak utzia zuen nahi. Hori da, bat zuri utzi nizun. Eta, bestia zan, album kompartidua, Cicatriz, Jotakie, Kontuz I eta Kortatu. Akordaten nahi zorri bai, ezautu nitula, hori, oso
oso azten itzala hor ezautu nuen, adiez, kortatun mierda ez da besti mitiko hor da ona, o... Buena burundaia, adibidez, bai, diskortako da. Manolo Rastasman, kortatu, eta bai, eta hor, jotaki, alare hori hor da okiston burundaia, bestia, eta Nikola ezautu nuen talia, eta egia zan, ez dio, kaso asko ikin, ez dut asko entzun egia zan, eta justo zuk ere rulauzi azu, noin dala gutxi, eta orduan nahitzaki horrekin, bai eman diot, eta bai, talde harra. Bai, egia esateko, nahi asko guztu, eta gaben roioa, nik ere azken... Bai, abesteko modua, ritmoak, esan nahi, gazu tema bat maz rollo rock popero, baina beste da rollo gero txosnan entzun deun eska ritmo horiek bai, pixka danetik handakabe, euskeraz, laro garen amarkadan, eta, rollo oso guapoak gabe. Azpeitxearrak. Azpeitxearrak, da, bai. Kisto, bai. Eta hoxe ez dakit, bai. Horreat heldu Zult diskuai, dala behiekeo larutazia nolata zuen disko bat, egia esan bastante mimo hartiotela diskorei, eta horka bestia jarriko dukaitz. Arki. Piskat gaina ipatu etela ilegalesen toki hartzi dutela, adibidez, abeste ondan abesteko era... Bai, nik uste, musikan ez, taka, gehiago nik uste dela abesteko eran. Bai, eta igual ritmo batzuko, gitarra jotzeko era batzuk bai aldia izan, gero... Soinua eta ez da bat ere... Ez da, gero asko aldatzutela, tema. Bai. Vale, emate jo, genia imolatze jo, no sé. Alki. Bueno, hortxe junda, jotakie. Bale, beste nobedade batekin gatoz, hemen ere aurretik jarri gabeko zerbait. Agur taldiataz eigera, Gernikatik, hirukotea. Eta ontxe lan bat atera dute, Iparragirre rock elkartea, Iparragirre sala bera dana, bertan Gernikako talde askok entxeratzen dute, eta sala montauta dakabe, kriston azpiegitura, eta hori montau dute bertan pixka seio moko bat. Eta hau nik uste baien lehengo referentzia izan dela, agur talean, garena gara, LPA. A ber,
Da musika nahiko azkarra esango nuen, azkarra, mugitua, dantzagarria ere pixkat esan alko dugu, eta nei asko gustau zait, adibidez, portada asko gustau zait. Bai, portada guapo da, bai. Hauek, eske bideo batea zuen, no? Bai, bideoklip bat atera zuten oindala gutxi, hori da, abesti motzak dira, hirukotia da ere, musika simplia, letra, gustau zaizki, letrak. No, hemen ezin bideo bat opau, tío. Bai, hor da, jarri Bai, disko. disko jarri nota lista, baina. Ba, bestia jarriko dugu, agur taldiana. A ber, itxoin, gustau zitzaiten egin zaitez. Venga, egin zaitez emango jo. Ezagutu zintudan, beneko zertu batean, azen eskapolita bezain ergela, trago bat, beste bat, amaitu genuen komunean, zenolako sorpresa, horra ateratzen nuenean. Plaka, ematean, errealitatea una batean, musukatu beharrean, karrera esatu zenidan, ez dut ulertzen, zer gertatzen da? Ahora no te escapes, ¿a dónde vas, chaval? Eta esan zenidan, egin zaite, egin zaite, egin zaite. Ertzain! Agur! Eskadopolita! Agur! Komuniko zua! Agur! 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 Zakure bazara! Bueno, ba, txegun da agur taldia. A ber, kontzertu bat lortzen duen ikustea gutia. Bai, egia zen bakat gogua. Bai, nik bai, beti esaten dugu, Letra, baina... aiez, bai, markatu, esan. Ez, hori, zuzenegotan adibidez niri gerozta gehiago, beti aipatzen dugu, baina hirukote formatua dala hostia, eta Bai. beri amate jo. Eta hori letra ez, bai, mesez gaitz. Ez, letra nahiko kuriosuak ere. Hau, adibidez, ertzain, egin zaitez ertzain. Lema pian. Ondo, oso ondo dago polizian kontrako abestiak itia. Ez da inoiz utzi behar polizian kontrako abestiak itiari. Eta beti jarraitu da hortan. Gu beti esaten dugu zuntxitu makina eta zuntxitu polizia, beti. Orduan, Ba... poliziak entzun hau. Espero ezetz. Ez dutela poliziak entzungo, baina entzute zuenok eta polizian lagun baldin bakazu ez entzun. Ba, ezin maz. Programa irekia eta nahi unak aitzia, baina listo. Baina zeate gure lagunak izango. Hori da. Bueno, gaitz, programa gaur guztiz luzia aztigoa, baina izteko garaia baitate gajun berkoa. Bai. Esan bezala gaur lanun bata da, atzaldeko bosteliak, ja pixkate bai atzaldian bai burua pixkat atzaldian pentsatzen dakau, así que hoxe, gaur bergara vuelta. Bai, gaur egun berkoa. Kontzertu ikusi, pixkak iruan egon, Bai. eta vuelta. Agia pixkate bai helduko izun, Bai, gaur lasai, erdiatzea lasai. gehixo, Bai, gaur lasai, no? Formal, kotxia, bai. earki ba. Bai, Ba izten guazu aldun, bai, asunto Zer- itxiko dugu. ze jarriko dugu izteko. Gaur pixka despeso nago, Nik uste Nik uste jende bai. guztek gari duela gaudela bastante, bai. Bai, baina bueno, beti ezin ga oso goian, ez? Ezin da izan, no me jodas. Osea, jeitxiera hauekin notauko diatorkizuneko gorakadak, ez? Hoi da, bai. Eta bai entzuliak eta bai guk ere eskertuko ditugu. Programa zuak iztoen zeta ontzat, hain zure diskursioekin hasi bertzea, nola egoa asuntua. Bai, eguzki espioa sartu zaitor goiko lehiotik. Eta gitasun puntu hori eman dizu. Bai. Ondo. Bale, ba hoxe, bukatzeko ritmo honia nola bukatzeko
Vanilla Muffins taldean Street Rock Rules the World. Abestia jarriko dugu. Eta hori, ikusiko gea. Eta elkartuko gea. Kalian, kontzertutan, olokatzetan, beti ezela. Venga, gurengo arte. Ez dugu esango gurengo arte, esango dugu gurengo arte. Tokatzeren tokauko bat, eta listo. Venga, egurra. Hoy.